artean gaude, Arratiako bailaran, Bizkaian, eta 2016-tik migranteentzako harrera etxe bat sortu zen, ezta? Bai, hori da. Indala, hiru bat urte, udaletxeak lizitazioan atera zuen Egiko Benta gisa ezagutzen duguna, eta guke posa, apuntatu ginen, aurkeztu genen gure txostena, eta pues, tokatu zitzaigu. Eta txosten horretan, letra txikitan, aukera bat eman genuen, pues, refusiatuak eta migranten ajera hartzeko, ez? Oan, hiru urte pasa dira, bidean jende ezberdina ezagutu dugu, eta ondorioz, pues, proiektua zabaltzen joan da, eta Egiko Bentaz aparte, pues, dauzkegu beste etxe batzuk alokairuan, beste inguruko asanblada batekin ere pues, bankuen etxeak okupatu ditugu, eta orain sare bat bilakatu gara, ez? Oan, bertan, daukegu mota ezberdinetako eta jatorri hizkuntza ezberdinetako jende ugari. 85 bat pertsona daude gaur egun, eta daude transitoan daudenak, nolabait etorri direnak eta pixkatu oraindik beren bizitza kokatzen ari direnak eta deskantxo moduan, parantesi moduan geratzen direnak hilabete batzuk. Daude bertan gelditzea erabaki dutenak, edo egun gutxirako ere daudenak dauzkegu, autoktonoak, pues, ahait denak batera eta osea, berdintasunean edo horizontalidadean elkar bizitzen dugunak, ez? Orduan, egoerak oso ezberdinak dira, orduan, daukitzen ditugun oztopoekiko alternatibak sortu behar izaten ditugu, ez? Pues, adibidez, eskolari begira daude ume batzuk pues, dokumentazio gabe daudenak, edo transitoan daudenak eta eskolarizatzeak eskola bera kolokan, ez, eragin, kolokan jar lezakena. Orduan, eskola alternatibo bat sortu dugu, pues, 21 ume batzen dituenak, pues, arte terapiaren inguruan eta tailerrak egiten dituztenak. Ez? Daukegu begirale bat eta gero pues, dauden gurasoek txandaka pues, zaintza burutzen dutenak. Ez? Eta azkenean, guk vulnerabilidade bereziko perfil bat jasotzen dugu, direnak emakumeak eta umeak batez ere, familiak azkenean, eta joan behar izan berezi batzu dituenak. Gure proiektua autogestionatzen saiatzen gara edo autogestioan kudeatzen dugu. Horrek esan nahi du, pues, Egiko Bentan daukegu taberna bat, jatetxe bat menuak ematen dituena, eta menua baino lehen, berez, transitoan dauden jendeentzat ere pues, otordu bat prestatzen da, gero menuak hasi aurretik. Gero dauzkegu ogilaba bat, obradorea aragian eta pasteletan, oaintxe 6 hektarea hartu ditugu lujetik jendeak biziarazteko, eta azkenean pues, daudenetarik. Ikasten daudenak, lanean daudenak, egonean daudenak, eta azkenean pues, nolait behiro ere bizitza bat sortzen saiatzen den jendea orokorrean. Erto. Bai, lan asko. Bai, lan handia. Oinarrizko eskubideen kartak 13. artikuluan esaten du pertsona guztiek transito librerako eskubidea daukegula, ez? Baina gaur egun ez da egeala, ez? Gu Malira joan gaitezke nolait bidaian aste batzu pasatzera, baina Malik ezin du onera etorri, ez? Orduan behar izan bat sortu da eta sareak ere martxan jarri behar izan du, pues, gu Euskal Herrian mugan asko berezituak izan garela, garai ezberdinetan gejatatik alde batetik bestera ibiltzea asko ezagutu da, eta behir ere muga pasoak zabaldu behar izanen aurkitu gara, mugak izten hasi direla. Eta orduan horretan ere, pues, sareak dauke jende bat darabilena horretan ere. Beraz, oso aktibidade zabala eta danerik daukegu. Imaginatzen dut, hainbeste jende, hain jatorri desberdinetako jendeagaz, zaintzak eta erlazioak nola izaten dire? Gu, esango du filosofia baten inguruan edo lan egiten dugula, ez? Afektuen katea deitzen duguna. Orain arte, ajera proiektuak, pues igual elizak edo eliza inguruneak eraman izan ditu, ez? Eta oso karidadearen perspektibatik, ez? Eta konturatu ginen, jaten ematen zietenean,
Osa, fisikoki nutrienteak jasotzen zituzten, baina handik ateratzean utxune edo gabezi berdinarekin ateratzen zirela, ez? Eta odan guk ikusi dugu, osa, gorputza alimentatzeaz gain, osa, bajenak, personak ere behar duela babes hori, maitasun hori, nolabait, behiro indahak hartzeko eta sendotzeko, ez? Orduan, guretzat oso importantea da, pues, afektuen kate hori sustatzea, ez duela esan nahi, igual lagunak izan behar dugula denak, ez? Baina errespetuan eta konfiantzan ahemantzeko behar izana dagoela, ez? Giro, indartzen joan daitezen, azkenean beraien bizitza egiteko bidea behiro zabaldadin. Zegia da, adibidez, pateran etortzen den emakumeen gehiengoa bortxatuta dato, ez? Horretik ere, arte terapia edo tailer bat daukegu ere emakumeen behiro empoderatzerako eta mekanismoak jartzen, ez? Oban, osea, personaren ongi izatea guretzat oso, oso garrantzitsua da. Plazan zauzia, herrian plaza eta zen buz herriarekiko eta biztanleriko harremana eta... Bai, egealidade bat da, nolabait xenofobia eta jazakeria existitzen dela, ez? Eta, osea, egian bada, baina gure baitan ere bada, ez? Bai. Nola egiten da horrekin apurtzeko ere? Pues, ahemanak eginez, ez? Beraiek ezagutuz, egitajek aldri ebe surbilduta, azkenean pues, artea batean, ajatia batean, txiki-txiki batean, eta behinan dauketzularik gambiako bat edo dena delako bat ikusten dutela, ez? Da eskema apurketa bat da, ez? Egitxiki hauetan igual migrazioa oso mugitza dela, horrek apurtzeko aukera ematen du, ez? Edo Martaren tailean, edo daude, pues, nolait ezagutzaz, nolait beldujak kentzea. Normala da, gu ere egitxiki bat gara, pues, identitate txiki bat, zapaldua izana eta zapaldua gauk egun ere, eta belduja izan dezakegu, ez? Gu etojerarekin gu desagertzea, ez? Baina guk pentsatzen dugu gure nortasuna, etortzen den jende guzi behioekin beheraiki behar dugula, pues, identitate ezberdinetatik, ez azkenean danak batera osatuko dugu egi bat, ez? Dagoan, epeluzerako, osea, euskaldunok prestatu behar dugu epeluzerako, elkartasun baterako, egia denek batera egingo baitugu. Eta denak bilakatuko direlako bertoko. Azkenean, gure historian zehar ikusten badugu ere, migrazioa, migratzaileak izan gara gu ere, ez? Ego Ameriketara edo bidaiatu dugu, edo ona etorri da ere beste migrazio bat, beste garai batzuta. Dagoan, dena gara migranteak, ez? Piskat, ikasi behar dugu beraien lekuan ere ematen. Osa, gara, eta gaur egin gazte asko ere joaten dira pues, Inglaterrara, Alemanira, lan egitera alabeak ez da. Guk ere gure familiatan migranteak dauzkegu, ez? Eta nola bait, apurtu behar da, beldur eta ez ezagun nola bait, tratatze horrekin, eta azkenan, personak ezagutzen dituzunan, azkenan beldukak eta erori egiten dira. Proiektu ugari, ez, harreraren inguruan, Euskal Herrian, eta bai atxerrian bebai, eta, bueno, errazia baitu zuen, kontaktuak beste proiektu batzuekin. Bai, noski, a ber, Euskal Herrian ajera proiektuak hasi aurretik, ja, ongi etorri, errefuxiatuak, sosa jazakeriak, eta beren lana egiten zuten, ez? Eta ikusi ziren lehenengo pues, ajera proiektuak Gretzian, Hotel City Plaza izan zen eredugarria, Ido Italian, errefuxiatu kanpamentuekin eta hasi ziren aukerak, eta guk hori aukera izan genuen, pues, hemen ate batez irekitzea. Eta, pues, adibidez, maiatzak bostean egien besarkadarako, Europako politika migratorioa salatzeko eta neofasismoaren aurka, pues, Durangon egingo dugun mobilizaziorako, pues, lehenengo urratsa, pues, adibidez, arteatik egin genuen, hemen jabatu genuen lehenengo besarkada, ez? Eta azkenean ajera proiektuak zabaltzearekin, Bizkaia mailan esatearen daude hainbat proiektu, Gernikan, Ajigorriagan, Gaiazan, daude Txondon ere zabaltzen dute orain bat. Sarea egiten ari da, ez? Ajera proiektuak ere
koordinadora bate dauke, eta dan goaz zaheman zen, eta gero gazte asanblada ezberdinek ere, pues, animatu dira, gaztetxei beste alternatiba bat edo eskainiz ere etxe bizitzaren inguruan, eta joan bai dauzkegu aheman desiente azkenean, Gipuzkoara joz, eta hori da, Irungo ajera sarearekin, eta bueno, daude azkenean sare zabal bat dau, Baionaraino ere iritsita ere, eta dauzkegu ajemanak mugaz bestaldean ere Ipar Euskal Herriakoekin, eta azkenean ingurun horretan pues, lan eginez militatuz eta hori dena, pues, sareak zabaltzen dira eta topatzen zara alabe ajendearekin, hori da. Hau, ez ondo, bai. Mi esker. Zuei. Ondo.